Eusko ikaskuntzak 15ean behin ekartzen dizkigu Amaraunera gai interesgarriak eta gaurko proposamena horixe da. Egia esan aritu izan gara, gai askoz aritu gara, kurtso honetan, Aitziber Salinas, egunon. Egunon, Arantxa, hortan saiatzen gara. Bai, eta diferenteak izaten ez da. Goratzen naiz esate baterako Jose Mujica Uruguaiko presidente ohiaren jatorriari buruz aritu ginen, eta bere abizena nondik zetorren, eta aipatu genuen, eta ondoren etorri zen bizitan. Aritu ginen izenak nondik hartzen diren azalpenak ematen, ezta? Eta zergatik aukeratzen ditugun izen batzuk eta besteak. Aritu gera gorputzari buruz daukagun pertzepzioaz, eta teknologia berriek gure hizkuntza nola adierazti diguten eta nola aldarazi diguten ere aztertu genuen aurreko saioan. Eta gaur kirola eta etika batuko ditugu. Bueno, aurkeztuko diguzu gaurko gonbidatua? Medikua daukago gurekin, medikuntzan eta kirurgian doktorea, Manuel González Aramendi, egunon. Bai, egunon. Eta etika aldarrikatzen duen mediku bat, hain beharrezko agian, ez da Manu, zerbaitegatik izango da. Bai, ni bakarrik ez beste lagun batzuekin, oain dela, ez dakit, 15 urte edo, sortu genuen fundazio txiki bat, fundurik gabe. Horeki fundazioa. Eta hor barruan, beste gaien artean, nik bultzatzen dut kiroletik proiektua. Kirola eta etika edo etika kirolatik, kiroletik hartutakoa. Orduan oso gai interesgarria da nire ustez, edo gure ustez, zeren eta, guk behar dugu apoio txiki bat, gazten formazioa ondo egiteko. Baita, kirol munduan ere, edo ariketa fisikoaren munduan. Ez da nahikoa gure ustez, gorputz polit bat lortzea, edo markak batitzea edo lortzea, edo errekorrak, hori ez da nahikoa kirolari ona izateko. Baina zer gertatu da baloreekin? Aldendu egin dira edo inoiz ez dira elkarrekin joan kirola eta etika? Ez dakit, nik ez naiz espezialista bat hortaz, baina nire ustez ez dira sustatzen hain ondo balore horiek kirola egiten dugunean edo kirola espresatzen dugunean. Zer den kirola eta zer den kirolaria. Niretzat kirolari bat, on bat, izan behar da, religioso bat kirolarekin. Eta ze zaila... Oso zaila da, baina oso politia baita. Bai, izango da. Oso politia. Aurrera egin baino lehen alare, galdetu nien izun detaile bat, esan duzu gaztetxoak eta baina gaztetxoen kasuan bakarrik izan behar da kontutan. Gizarte osorako. Lo que pasa es que, hori, gazteak dira igual... Beharri gehiena dutena behar bada? Gero... Baina kirolari esaten dugunean, kirolari esaten dugunean, ari gara izketan, edozein kirolari buruz, ez? Edozein kirolari buruz. Karo, eta igual atzo gure artean eta hemen izketan ari ginela, kirola eta etika hitz egin behar genuela gaur eta abar, Manu. Profesionala. Profesionala bakarrik edo? Profesionala. Eta kirola, zer da kirola? Dantza egiten duen batek egiten aldu kirola? Badaude, hola, definizio, konkretu edo, definizioak hausko daude. Baina, ariketa fisikoa zer den, gorputza mugitzea. Igo gaioa esartu, eskalerak igotzeko. Hori da ariketa fisiko bat. Vale. Ariketa fisikoa, erdera da, aktibidad fisika, ejerzizio fisiko. Ariketa fisiko, horrela esaten dugu. Hori da, ja beste prozesu bat, ja programa txiki batekin, zuk hobeto sentitzeko edo zure forma fisikoa hobetzeko. Eta kirolaia da beste komponente badaka, da kompetizioa. Orduan, nik ateatzen naiz ibiltzea, nik egiten nahi naiz ariketa fisiko. Bale. Baina nirekin... Kompetizioa eta arauak sartzen direnean, ja kirola egiten ari naiz. Eta arau horiek... Eta hor sortzen dira... Hor koskak. Koskak. Edo koskak, galantak. Bai, maiuskulekin. Eta oraindik beste problema asko etorriko dira. Oain arte dopagia izan da medikamentuekin eta, txapuzariekin odol boltzakin eta horrela. Baina emetik aurrea teknologiarekin dopaje genetiko etorriko da eta hori kontrolatzeko
pues oso zaila izango da. Eta zer da? Dopaje genetikoa zer da? Zure genetika aldatu, alteratu. Kirolari hobea izan zaitezen? Bai, adibidez, bueno, kirolari hobea, barkatu. Bai. Emaitza hobeak izan ditzazun. Emaitza hobea lortzeko. Zuk etzen nuke esango hori kirolari hobea denik, ez? Baina definitu behar den zer den kirolari ona, kirolari ona. Oraintxe egintzazu. Oraintxe bertan. Bazpadare, gero igual denborari gabe geldituko gara, eta oso importante da kirolari ona zer den. Beira, nik oso askok irakurtzen den Pierre de Coubertin. Pierre de Coubertin ez dakizuen zein den, eske hori da referente. Bai. Joku olimpikoak bai, bakizu zer diren. Enbeste bai. Hainbeste gara, egin ez du asko egiten, aitziber baina. Galdera hori, botatzen dut unibertsitatean, eta gazteek edakite zein izan den Pierre de Coubertin. Pierre de Coubertin zen, personai berezi bat, frantzesa, de la nobleza, baina oso keskatuta hezkuntzarekin. Bai. Eta nahi zuen Inglaterratik ekarri prozesu berriak gazteen hezkuntza hobetzeko. Frantziako gazteen hezkuntza hobetzeko. Eta bai zen kirolari ona. Eta beak beste lagun batzuekin sortu zen joku olimpiko modernoak. Orduan, guk ezagutzen dugun joku olimpikoak Pierre de Coubertin honen ideia bat sortua da. Pierre de Coubertin. Eta ikusiko balu berak zertan bihurtu diren. Bai. Horregatik utzi inzun Komite Olimpikoa, bea izan zen lehenengo presidentea, baina utzi zuen koi. Etzetorrelako bere filosofiarekin bat, ez? Edo aldatu gintzelako. Beste movimentu bat, hainbeste, garaiko propaganda eta dirua eta hori ez zen bere ideia. Kirolari ona. Beak aipatzen du zer den kirolari ona. Da, persona bat, dan ematen duen bere markak hobetzeko edo bere forma fisikoa hobetzeko, tramparik egin gabe, inungo tramparik egin gabe, ez da barruko edo iskutatu trampak egin gabe, eta gainea jartzen duen gauza hori edo emaitza horiek gizarterako. Orduan, kirolari on bat, nik lortzen dut marka onak. Dominak edo olimpikoa izaten oso famatua. Eta nik hori dana edo sati handi bat, bota behar berriro. Gizarteari bueltatu egin behar diot. Bueltatu egin behar da. Buelta edo eman egin behar diot. Futbolariek ogasuneko ordainketekin egiten duten bezala xe. Bai. Baina gutxi zea. Ia. Kirolari batzuekin azaldu da problema bat. Batzuek diru asko daukate eta soziedade fiktizioak edo sortu egin dituzte gutxiago ordaintzeko. Hori zen helburua, aziendari gutxiago ordaintzeko. Bai. Eta asuntua, zuk lortu bezu hori, bakarri zure merituarekin. Baizik eta beste struktura batzuk eta beste laguntzaile batzuk behar dituzu hori lortzeko. Orduan, zure beharra dagoen zerbait bueltatzea. Itzultzea. Beraz, ogasunarekin dituzten arazo guzti horiek ere kontrakoak lirateke. Printzipio horien kontrakoak, ez da? Zerga ordainketa hori eta garbi jokatu beharko lukete kirolari on izaten jarraitzeko. Bai. Horregatik, hombre, nik ez dakit aipatu dudan edo ez, erlijio bat bezala da. Esan duzu. Esan dut, ez da? Orduan, zuk fededun izan behar zea, zure idei propio horrekin. Barneratu egin behar da idei hori, eta gero, konsekuente izan behar zea idei horrekin. Edo zen modutan, nik bain dela gutxi, txapeketa batean hartu de parte, hiru txapeketetan. Eta lehenengoan, parte hartzeko, gainditu behar nun, prozesu katarrar bat oso gorra, eta nire negoen, etzan den forman. Baina, ez guztiz ondo. Eta, badaude metodo batzuk hori
hobetzeko, eta veteranoetan, bueno, ez dago, kontrolik ez dago, ezer. Nik ez dut ezer hartzen, eserrez, garbi joan behar dut, hori egiteko. Eta lortuko duana. Ez da importa. Eta, hombre, eta filosofia hori, eraman behar dugu, azkeneko puntara. Badaude beste... Baina hori nola profesionala baldin bazara, adibidez? Bakoitza bere... Kirolari profesionala baldin bazara eta eskatzen baldin badizute onaino iritsi behar duztula. Bueno. Eta eman beharra daukazula, ez dakit, nola da posible horri eustea? Bueno, hori... Jakinik, segurazki, katar horrekin baldin batzu, eta ez hartzen ez baduzu, ez duzula emaitza hori lortuko? Ez. Beraz, zikin jokatu behar duzu. Baina, asunto importanteena ez da emaitza. Gure... Ikuspegitik. Ikuspuntutik, bai. Konzeptu hori. Bai. Bueno, ez dakit, bakarran batek nahiko balu Manu González Aramendiri alderaren batekin edo, atea badakizu zabali daukazuela, 688-666-000 da gure WhatsAppa, eta edo ez dakit galderaren batekin, edo ez dakit pentsatzen duzuna, esan zuen iritzia edo dena delakoa, aukera hori bada, Pentsatzen dut hau dena gaztetxoetan eta landu beharreko gai izango dela. Behar dugu hori hau landu. Bestela, bueno, nire ikuspuntutik, igual bakarrik geratuko naiz. Baina nire ikuspuntutik, bestela, kirola ez da izango kirola. Kirola izango da kompetizio gogor bat, gogor bat, bistosoa igual edo espektakularra, edo diru iturri bat, baina kirola esentzia horrekin ez da izango. Ez da likatzen duguna, telebistan ikus daitekena, kirol nagusia den futbolak bestelako eredu bat ematen du, hasi nola botatzen diren, nola inork ikusirekin gabe, hori hola fin esategatik, zerbait gauza txiki bat aipatzegatik. Baina hori ez baduzu ematen ez dauka erakarpenik. Ez daude, bueno, arau guzti horiek ez daude idatzia. Horregatik esaten dut etika barruko arauak, horiek oso importantea dira. Eta orduan asuntua da gaztea batez ere, helduak bai, kontzientziatu, behintzat mantentzeko gure gizartean irla txiki bat, kirolaren irla, pura. Bueno, ala ere konturatzen zara, edo konturatzen naiz ez, konstiente zarela, esaten ari zaren hori horrek utopiatik ere desente daukala. Bueno, oain dela gutxi, tabakoaren asuntoa. Bai. Ia imposible. Bai. Ikusten gero, nik enuen pentsatu, lortutako... Ona iritsiko gineanik. Iritsiko gineanik. Orduan... Hor ere diferentziak egongo dira, ez da Manu, kirol batetik bestera, txirrendularitza aipatzeak adibidez, ematen dugu bertigo batez ere medikuntzarekin oso nastua, eta bueno. Bai, badaude kirol batzuk oso gogorrak, fizikolki oso gogorrak. Datorren larun batean hasiko da turra. Bai, 21 egun. Alako menditzarrak, hainbeste kilometro, kompetiziokoak, bai? Kompetizioan, Ez da bakarrik 200 kilometro egin. Ez da bakarrik, nahikoa da, 200 kilometro egin. Nire lagun batzuk egiten dute quebranta huesos. Hori aurreko igandean etzen izan? Bai, edo... Bai. Ez, ja pasata. Bai, aurrekoan, bai. Eta hori egiteko ondo, bueno, kriston entrenamentua eta, bueno, egungo horra, pasa. Hori bider 21. Eta hori ez da makala. Eta hori nola mantentzen da. Egun batetik bestera, bakarrik glukosako deposituak betetzea, ia imposiblea da. Egun batetik bestera. Osea, bukatu etapa bat, eta hurrengo etapa hasierako glukosako deposituak behar duzuna. Baina hori badakite antolatzaileek. Bai. Punto. Medikoa zara. Punto ezakit, punto. Hemen aipatzen duzun beste kontu bat eta interesgarria, iruditu zaiguna da, benetako kirolari batek egin behar duena dela, bueno, hain ona ez dena ere, edo hain emaitza onak ez dituena ere, berarekin hartu, eta errespetuz, inklusiboa izan behar duela. Nika askotan jartzen dut adibide bat. Suposatu Euskal Espedizio bat Everestzera. Oan ja, jende pila bat junda, baina, bueno, suposatu lehenengo. Joan den egunean, lehenengo espedizioaren medikoarekin egon nintzen, Iruñean, bilera batean. Bueno, eta adibide bat.
Gure espedizioa, gure espedizioari falta zaio 200 metro. Zimara gailurrera iristeko eta gure ikurrinean jartzeko. Baina hori egiteko, eta hor, eskini hartan, tramparik, oxigenoarekin adibidez. Bai. Egiten baduzu, trampa txiki bat egiten baduzu, lortzen duzu. Eta baduzu trampa hori egiten, orduan eduzu lortzen. Ze aukera hartzen duzun. Oxigenoa, segurazki. Bai, nik ez. Nik esango nuke, hau ez dugu lortu, horregatik. Eta gero zer den trampa ere, ez oxigenoa oso oikoa da. Bai, hori trampa da. Edo, area txiki batean penalti bat simulatu hori trampa da. Garbia. Edo, zer hartzea en plan dopaje, pues hori da trampa. Orduan, gure asuntua da, kontzientziatu jende gaztea batez ere, izateko kirolari ona. Orduan, kontzientzia. Garbia. Eta kirola, erlijioa bezala, izan dadila. Fedea izan bertzaiola, zure arau sorta horri, ez? Bueno, Manu González Aramendi, eskerrik asko, azalpen horiengatik guztiengatik, eta zure gogoetak hemen ahots gora kontatzeagatik. Ea norbaitek hartu dituen, ez da? Hori da, zerbait gelditu zaigun. Aitziber Salinas, egongo gara berriz ere? Urren arte.